EH Bildu koalizioak Bilboko areatzan instituzioetan danamatzan bi urteen balantzea egin du. Gogora ekarriz duela bi urte, bertan modu berezian hasi zituztela udal eta foru hauteskundeak. Udal eta foru eta legebiltzarreko ordezkariekin batera bi urte emankor izan direla adierazi dute. Aldaketa garrantzitsuak eman direla eta Euskal Herria eraldaketa sozial eta politikoa emateko bidean jarri dutela. Indar metaketari esker. Aldaketaren helburuarekin lan egiteko konpromisoa hartu genuen eta horixe da udalez udal batzar nagusi, diputazio eta legebiltzarretan egiten ari garena. Politika errealak garatzen dituen benetako alternatiba baten oinarriak sendo daude hemen bertan hasitako ametsaren bigarren urteurrenean. Momentu zaian jaio zen koalizioa, beharrezkoa zelako. Maite Iturbek Nafarroak bizi duen urgentziazko egoeraz mintzatu da. Larrialdi egoeran aurkitzen da Nafarroa, UPN eta PSNren 30 urteko gobernuaren ondorio zuzena dela salatu du. 30 urteetan zehar, UPNek eta PSNek garatutako eredu politiko iluna, klientelista, ustela, elitista, xahutzailea eta baztertzailea gainberra azkarrean sartu egin da. Horren akabera dagoeneko hasia da. Azken urteetan inposatutako neoliberalismoak ondorio larriak ekarri ditu eta beste behin kanauziaren lotzagabekeria salatu du. Hauteskundeak ahalik eta arinen izan beharko liratekela aldarrikatu du. Lehen aldiz aurrikusten da UPNek eta PSNek ez luketela gehiengo osoa lortuko Nafarroko parlamentuan. Lehen aldiz, Nafarroak gobernua anitza eta aurrerakoia izan lezake. Donostiako alkatea Juan Carlos Izagirrek udal politikaz mintzatu da. Udaletzetara heldu zirenean aurkitutako egoera larria izan da. Baina politika transparente eta herritarren gertutik egiten saiatu direla adierazi du, baita desberdinen arteko akordioak lortzen. Hala ere lanean jarraitu behar dela gogoratu du, Espainiako gobernuak inposatuko duen udal legea saiesteko. Hurrengo jabetetan, kanpoti atozen inposaketei herri bezala erantzun beharko diegu. Udal autonomiaren defentsa praktikoa eginez. Hortxe dago, Partido Popularrak prestatu duen tokiko administrazioen lege proiektua. Udalen eskumenak eta etorkizuna baldintzatuko duena. Egoera ekonomikoa aitzikiarekin, PP-ren benetako asmoa zentralizazioa eta zerbitzuen privatizazioa da. Administrazioaren gastua murriztea omen da arrazoia. Baina ez dute azaltzen, estatuaren zorraren 104,2 bakarrik dagokiola udaletxei. 118,7 bakarrik autonomiei. Beraz, diru xahuketa estatuaren administrazioaren ardura da, eta ez udaletxeena. Eraldaketa duela bi urte hasi bazen, geratzen diren bi urteetan herritarrekin batera lanean jarraituko dutela adierazi dute.